Kaixo kazetaguneko lagunok, hemen gaude bideo berri batean. Oraingo honetan, OpenShot nola erabiltzen den erakutsiko dizuegu. Programa honen bitartez, gure bideo, argazki eta audioekin bideo muntaia egiteko aukera izango dugu. Honetaz gain, efektuak, trantsizioak eta testuak sartzeko aukera ere badago. Hauetako batzuk erabili ahal izateko, beste programa baten instalazioa eskatuko du. Gure kasuan, ez ditugu aukera horiek ikusiko. OpenShot Video Editor programa Windows, Linux eta Mac OS sistemetarako eskuragarri daukagu. Hasteko, OpenShot instalatu beharko dugu. Horretarako, programaren webgunean sartuko gara. Ondoren, gure sistemaren bertsioa eskuratu eta instalatu egingo dugu. Behin instalatuta, erabiltzen hasi gaitezke. Baina, gure kasuan, lehenengo kontzeptu garrantzitsu batzuk argituko ditugu. Erresoluzioa zer den oso argi eduki behar da. Irudiak, zabaleran eta altueran zenbait pixel edo puntu dauzkan adierazten digu erresoluzioak. Geroz eta pixel gehiago, kalitate handiagoa. Bideoa sortzen hasi aurretik, zein erresoluzio eta tamainan egin nahi dugun pentsatu behar dugu. Normalean, bideoaren erresoluzioa esportazioaren erresoluzio berdina izango da. Baina, nahi izan ezkero ere, desberdinak izan daitezke. Esportazioaren erresoluzioa sortutako proiektuaren erresoluzioa baino handiagoa bada, irudiaren kalitatea galdu egingo du. Era berean, proiektuan erabili behar ditugun argazki eta bideoak gutxienez proiektuaren erresoluzioa izatea gomendatzen da, kalitate galera ez edukitzeko. Erresoluzio estandar ezberdin asko daude, adibidez, 8K, 4K, 2K, Full HD, HD eta abar. Hala ere, nahi izan ezkero, nahi dugun erresoluzioa jarri dezakegu. Ederki, hoxe izan da guztia, hurrengo bideoan, OpenShot programak dauzkan erremintak ikusiko ditugu. Horien artean, erresoluzio ezberdinak jartzeko aukera ematen diguna. Gero arte!